Bueno, gaur Santio eguna, 28. Gu atzo txarra pastu ginen, egerran, beroakin eta hola, ez dugu bat ere loikin. Baina etorri gara, hemen, bertze behin, kustera zer baden Elizondoko bestetan. FBI? Lo ya pensó justo ni nago norte. Sergio Oskozekin gaude, bera erraldoia da. Baina erraldoi batekin egiten du dantza, hain zuzen ere. Sergio, egunon. Egunon. Bueno, lehenik eta behin, se confirma Bestondo? Bueno, atzo lehenbiziko eguna izen da, pixket. Inbarrazen seinalia. Seinal inbarra zen, azkenean, 2 urte beste gabe, pues azkenean hartzen dugu gogoakin lehenbiziko egune. Eta konpensatu zinuen 2 urteak atzo. Baina pixka erreserbatzen, ze gelditzen dire egun gehiago, orden, pues bueno. Eta hor gainera eman bar da maila, ez? Azkenean gero goizean jeki barra da, tortzeko giganteekin ibiltzera, orden, pixka erreserban. Bueno, Sergio, jakin dugu, hasi zinela buru handiekin. Eta joan zara pixkenaka goiti. Hau nola da? Da rollo liga bat, eta joaten zara maila zigotzen, eta zara erraldoia. Hasi zinen... Pues azkenean gaztetatik ibiltzen ginen buru handekin eta hola, eta bueno, azkenean aietzen da adin bet, hartzen duzele, pues bueno, manbarra bertze pauso gaut bezala, segitu horra dugu. Biarra da jendia garraiatzeko, pues azkenean, pues... Asentar kabeza, ez? Más o menos. Oixen. Sartzen za bertze fase bat. Buru handi da, orain pixketa lokau, ez? Xoriburu, eta gero erraldoia da. Ja, zentratzen zara gehiago. Zentratzen zara gehiago, bale. Eta gero erraldoia eta gero ze fase dago, buru handi, erraldoi eta gero... Ja, ez dakigu. Deus ere. Ez dakigu. Bueno, kulminazion, ja. Kulminazio, ea zautzen dugun Santiago hauetan zer gertatzen den. Kagun, maten gutela, buru handi batek. Bueno, Sergio, gusten zaizu erraldoien mundu hoi, orain serio batuko gara, zagit, nola bizitzen duzu? Bueno, pues azkenean bada denbora prestako entza desente, azkenean 2 hilabete lehenagotik eta urtean zerriten dire bertze espektakulo batzuk, pues azkenean bada lan bak ibeletik, eta bueno, pues azkenean hartzen dugu gogoakintz, eta bestetan, pues azkenean ikusten duzu induzun lan guzioi, eta bueno, konten, gustora. Gauza, nik ez dut ezagutzen erraldoien kontuarena, orden, adibidez, zuek egiten dituzuen dantzak, dire zuenak erranen dugu, bakarrak, esklusiboak, edo, bezagite, herri bakoitzan egiten da berea, badire estandarrak, nola funtzionatzen du honek? Bai, azkenean talde bakotxa pues, sortzen du bere dantzak, eta, bueno, pues, bai, pues, igual behiratzen duzula bertze talde zeiten duten, pues, ideak hartzeko eta hola, baina azkenean talde bakotxak izaten du bereak. Erraldoiak, Sergio, pesatzen du handitz? Erran dut izan behar da, joaten zate gimnasiora, erraldoiekin dantzatu izateko? Ez. Hoi ez du... Jendeak badio beldurre, baten dolako ondit pisetzutela da, baina ezkenean beldurre gero sartzen zara eta ise manejatzen dira. Eta ez dakit, zer izango zen erraldoiekin dantza egitearen zaiena? Igual, ez dakit, kanpotik behintzat maten du harrigarria buelten, ez, momentu hoi, ez dakit hoixen zen momentu zaiena den hori edo ez? Bueno, zaiena, ez da zaiena, azkenean, bueno, zaiena izango zen igual lurre eta pixket behiratzean nola dauden, ze azkenean, pues, ikusten dire badirela ziloak eta, pues, azkenean igual bueltak zaude ematen eta ez duzu ikusten, hori de momentu zaiena edo, ez da. Aurrek ez zapatzia, ere bai? Hoi ere bai, jendia ez zarpatzia, biltzen dire horta artetik eta, bueno, azkenean izbaiteri igual txokatu iten zan, Eta ez da, zuretzat zer du, berezia, hola, xarmangarria egiten zaizuna, momentu hau, pollita, erraldoiekin gustatzen zaizuna? Azkenean, eguneko besta, jende handiz juntetzen da, gazte handitz, aurrek, eta azkenean aurren eta ilusion eta horrek betetzen du handitz.
Sergio, joango gara zuri grabatzera, oraingoz utziko zaitugu hoxen. Beroketa ariketa horietan, mil esker honit. Mil esker zuei. Bueno, Mari Carmen eta Isabelekin gaude. Santioak, guai, maite dituzue? Aunitz, bere, bai. Mari Carmen, zukere bai? Bai. Zer Zanak ederrak, zer. Zer gustatzen zaizue? Zer badu ona hola Santiagoko bestek? Bueno, pues, uste dut, adiskidetasuna, elkartasuna, bai, ospatzen dugu, Giro ona? bai, baitere, bai. Bai. Pues, zer gustatzen zaiz Musika, ere? ere. Musika, bueno, atzoko salbea, Salbea, arraspoi, telebizko alde egoten gaur konbeza, eta gero niretzako la konparsa. Konbarsak, Zeu pasa, arraskoitek. bai. Ez Orain- duzu egin inoiz? Ez duzu hartuko erraldoi bat eta... Ez, bueltak ibili? baina badut gogo, bai. Bauzu gogoa. Argazki, bakarre argazki. Argazkietan, Hori ez da, bai. Estrem, hori da dantza estrem. hori da. Bai, baina nire semiak, bai, Egiten dute. egiten dute, bai, dantzatu dute erregiak, bai. Bueno, inbaratzo galdera bat, bastanen. Kristoin besta pile, uda guzien bestetan gaude, 15 besta, zer badugu hainbertze ospatzeko, bastanen? Zer badugola arro egoteko, bastanen? Bueno, pues, errandatzut bezala, adiskidetasuna eta elkartasuna, bazango elkartasuna. Herri bat garela. Hoi da, Ados, hoi da. Bai. Tortzen da hauniz jende, kanpotik, tortzen da hauniz jende, eta bueno, ustetzen zaio. Hoxe. San Ferminak baino be, hementxo. Bastanen. Tranquilago, bai. Mil esker haunitz, eh? Bueno, Zuei. Mile. Zer mila honitz. Estos apartarán y pensaba que iba aquí. Está muy mal. Ostras, qué frío nos quedó aquí en el equipo, Está muy mal, muy mal. Bueno, Florentino Goñirekin gaude. Santioak edo Ama Birginek, zein dira biak? Bueno, denak ona dire, baina niretako Ama Birginak, ez? Nire herriko dire, torrengatikan. Baina ez du horrek entzen jauz, elizendu gare polita dire. Zer baute hobia, Ama Birginek? Hombre, Ama Birgina, bueno, pues zure herrien da gauza zuria da, eta hori maitatzen duzu gehiago, ez? Baina, claro, elizondo badugu gehiago ikusteko, Ordonoz herria bortzegun habitante ditu, eta hemen kasi 3.000 habitante, hor dago diferentzia dagoena, ez? Baina, bueno, alagi ona izaten da bietan eta kontent. Politikariek abilek, patu diogu tensionan eta ongi atraza Florentino. Aigariten galdera bat, bastanen, 15 herri, kristoin besta pile, udan ezkara gelditzen, zer badugu, bastandarrek, hainbertze ospatzeko, hainbertzea besta iteko, zer badu bastanek? Bueno, bastanek etortzen da bastango herrieta ikustera, baina gu dugun bastanen da museo bat edekia. Museo bat edekia, nik errateken zer den, museo bat edekia duguna da, ez dago etxe bat eta ez zer ikusi museo hortan baizikan ikusi, bastango zian ditugula, bueno, kisolabiak, ez? Ikusi behar ditugu, bueno, kisolabiak ditugu ikusteko, xorro txinor duguna bai, eta baditugu 1000 gauza bastanen ikusteko zabalikan dagon tokia. Orduan bastanen eta gero, kusiz, gero importantia da, jate gero gastronomia duguna bastanen, bueno, hori izugarria da, bastanen horrengatik. Eta horrengatik... Bastango paella, ikeragarri, Hoi da, bai, arrazoen, bastanen txuleta ona, eta bueno, eta hoi bai, txuleta al punto, bueno, segur, nik itzeu usatzen al punto, nire ungi egina. Bueno, erranez, nola den, errantitzot bastanen, jaunai eta gehiago, aida turismo gehiago, bai egia da, herri bat badugula bastanean 15 herritikan bat
haitza gora aidela egiten, erratzu berria nahi aparkamentua eta egera nahi inauguratuko du aste hortan, egin dugu guk aparkamentua, porque ikuste ginuen, karo, jendia torrizkero behar dugu servizioko ere guk epatu, ez? Bastan gudala bezala behar dugu servizioa. Ez dugu guk servizio patzen, azkenian, jendia erraten du, hemen amirtze jende, eta ez dugun un aparkatu, ez dugun un egon, ez? Eta hori da guk egin behar duguna lana, hortaz, hemen digantzina gehiago, turismoan hemen du mantenitu heldu den turismo. Elizondon ere patu barra da ota, batzuk erraten zuten. Patu barko zaie hemen, turistei zerbait ordaintzeko, eta bertako izatea aparkatzeko erreix. Bueno, ni politiko gozik bezala erainen duk. De momento ez. Gero elezioen pastut ondoen igual. Lorentino, ze plan Santiago tago? Plana, bueno, pues gaur berian dut, bazkalduko du etxean, eta gero torko era pilota partida, amorratu naiz pilota partida, Eta, bueno, pilota partida ikusi, eta gero afaldungi, eta gero bueltasko bat eman, eta, bueno, hori da gure giru hemen, ez? Ba, gozatu ondiz, eta, ongi pasten duzun pastu gabe, hori izaten da herriko. Bai, ala da bai. Bueno, mila esker, Lorentino. Bueno. Ruben, denei egiten ari garen galdera berdina. Baztanen amagortzerri uda guzie bestan pasten dugu. Zer demonio badugu baztanen hainbertze ospatzeko? Ez dakit, porque ni bakizu ni ez naiz zela hemengoa, Donostiarra naiz, odola naparra, betiti txikitatik izan naiz baztanen, gurasoak erosi zuten etxe batan izen. Orduan, karo, galdera hori erantzutea, sentitzen naiz pixke nire ikuspuntu horretatik. Bueno, baztango bestak niretako ziren Donostin atratzen ginenean lagunekin, goiz jaten ginen etxera, 10:00 etxera, ez? Aldiz hemen baztan, beti gu baldin bagenitun 14 urte, gure zarrak, gu baino zarrak ziren, igual, ze izango ginen gu gorain ez, baina igual 25 edo 30 urtekok atratzen ziren gurekin, eta orduan zapore hori atratzea uda guzitan oso txikitatik, otzo gaztetatik, goizeko 4, 5 arte, eta gero baitut oroipenak ere
hasi nintzenean pues, bakarrik etortzian anizera guraso gabe, Dedoz. baita dedoz, iten genuen dedoz, egia. Nola, gaur impensable ziren gantorrik, eta baitu oroipen oso politak Lizondoko bestetako, politak. Jende ona zautu beti baztanen, jende oso nola erran... Erekia, ama. Bai. Bizket tukutuko egara, bizket etxe. Nik ez du doi sentitu inoiz, beti jendea goxua eta bai, jende jatorra bai, eta bueno, posoi da pixket, eta tratzen daizkian oroipenak, eta orduan bestak, ni ja 50 urte bete behar ditut aurten, orduan... Ez du maten, Bai, esker mila. Bueno, igual ja bestak, igual berze gaztendako ez, baina, bueno, ni segitzen dut animokin, eta gustatzen ezkit bestak baita ere. Ruben, Santio hauetan, ze plan? Zein da zuk bauzun planina orain datozen orduetarako? Pues, aurten ez ditut planikin, baina... Plan sin plan. Hoxe, baina gogoa baitut. Orduan nik uste hartu dut taula, eta surf egiteko presnago, eta tortzen badire olatuek, taulan gainean egonen naiz. Gaur, Atzo ez zenen surfeatu, pixkat? Atzo bai egon nintzen ondartzan, eta zorionez, bestela gaur mezan igual sufrituko nuen. Atzo ez nintzen atra, bai. Baina gaur asmoa badugu bazkaria, familiakoekin, eta, bueno, bazkaldu gustora, eta gero ondoko egunetan, ez dakit zer egingo ditut, baina baitu gogo. Gero baide gauza asko, ni musikazale naiz, eta pirrinen badire pintxaldi batzuk politak, atzo penakin gelditu nintzen, baina ez nintzen atera. Hor gazteak antolatu zuten baite gaztetxen hor pintxaldi polite, etxetik entzuten dituen tirriterrik, ez didate utzi loin askorik, erekin nutun lehioak, eta sonatzen zen, baina, bueno. Orden loite, baina gozatzen. Hoxe, pixka dinun beste modu batin. Ongi Ruben, gozatu, beste batan eta mil eskerra honez. Esker mian eta hoxe, suerte zuen zako ere, xaloako langilek ere disfrutatu, lana egin, eta segitzako aurrera. Mil esker. Venga, aurren arte.
Eta Garbine Elize girekin gaude, mutil-dantzen kontu eta pixkat solasteko, oroitzapen batzuk, memoriariketa bat egiteko. Orai bilida mugikorrez mugikor bideo bat, ez dakit ze urtetakoa zehazki, baina helbeten sartu zinenetakoa. Nahiko polemikoa izan zen, egun zaila izan zen hori, ze oroitzapen duzu Garbine egun hortaz? Niretako izan ziren, tentsio handiko momentuak, ez, eta egunak. Eta, nik errango nukena da, Baztango historiaren dako ere egun tristeak, ez. Azkenean, ikusi zelakoz eta nabarmen gelditu zelakoz, nola, hemen talde bat antolatu zen, emakumeak baztertzeko eta emakumeak erasotzeko, eta hori nabarmen gelditu zen helbeteko plazan. Orduan, niretako eta errango nuke niretako baino gehiago etzen nire kontrako eraso bat baizik eta emakume nintzalakoz, ez? Etzen Garbine arazoa baizik eta emakumea izatearena. Eta, zorionez edo zoritxarrez, hoi nabarmen gelditu zen egun horietan, eta, izan ziren egun tentsuak eta gogorrak, eta, aldi berian, nik uste dute erakutsi zuela zein zen benetan arazoa, eta hoi nabarmen gelditu zela egun horietan. Beraz, etzen izan bakarrik egun hoi sartu zinetena, ez ezagunena dena, baizik eta, egun hoi eta ondokoak, ez, pixket izan ziren hola mugituek. Bai, eta, nik uste dut hoi baino gehiago kokatu behar dugula, etzela bakarrik helbete izan arazoa, baizik eta Baztango herri desberdinetan, hoi pastu zen Lekauzen, pastu zen Elizondon, pastu zen helbeten, modu batean edo bertzean, Baztango hainbat herrietan planteatu zen emakumeen kontrako diskriminazio hori, ez? Eta diskriminazioa normalizatzeko nahi bat bazela, ez? Eta, hoi urteetan pastu dela, garei horretan edo egun horietan nabarmendu zen, haizu zen ere grabatu zelakoz eta publiko egin zelakoz nik momentu horretan ardura zehaz bat nuelakoz alkate bezala, baina ez dela izan egun bateko gauza, baizik eta urteetan gertatu dena, eta guk behin eta berriz errandugun bezala, azkenean emakumeen kontrako indarkeria badagola egunero arlo guzietan, eta zoritxarrez Euskal Herriko zoko guzietan, eta egun horietan ikusi zen nabarmen Baztanen, ez? Eta hoia hurbilago gelditzen zaigu, eta nahi eta nahi ez, tokatu zitzaigun horri aurre egitea. Baztan da, eta ez da hiria, galdetu nahi nizun Garbine bizipenen inguruan, errateutelik ez dela hiria, hemen komunitate txiki bat gara, familia, lagunak, lehengusu bat, lankide bat, horrek ere egiten du olako zerbait, konfrontazioa, kontu arrongo gorra da olako komunitate batean, ez da? Bai, dudik ez, azkenean hurbilago tokatzen denean, min gehiago egiten du, baino, guk feminismotik ere aldarrikatu dugu pertsonala politikoa dela, eta kasu honetan nabarmen gelditzen da, ez? Azkenean patriarkatuak funtzionatzen du, arlo guztiak kontrolpean eukitzeko, emakumeak gainera helburua bezala eukitzen dute nolabait arlo pribatuara mugatzea, eta holako gatazka sortu da zuzen ere kasu honetan, nolabait espazio publikoaren banaketaren egoera bat aldarrikatu denean, ez? Orduan, alde hortatik nik ikusten dut hurbiletik gertatzen denean gogorrago dela, baina nik uste dut ere gure borroka eraginkorragoa dela kasu honetan horregatik, ez? Etxetik eta bertatik aldatzen ditugulakoz egoerak eta nolabait lortzen dugulakoz aurrera pausu hori etxean, ez? Garbine, bi gibelera begiratuta, ez dakit, ingo zinuen berriz, merez izan zuen sartzea? Bai, dudik ez, nik uste dut gaur orduan bezala ez nuen ikusten bertza aukerik. Azkenean niri planteatu zitzaidan egoera zen, hain zuzen ere, nik onartzea emakumea izateagatik ez parte hartzea ekitaldi publiko batean, ez? Orduan nik emakume bezala, feminista bezala eta ideologikoki horrela aldarrikatzen ginulako zero ikusten genuen ezinbertzekoa zela nik
pauso hori ematea, baina ez da nik, zen nik ez nuen pauso hori bakarrik eman, eta nik uste dut hori arras importantea dela azpimarratzea, izan zela borroka kolektibo baten ondorio, eta borroka kolektibo horren ondorioz gaudela gaur egun ere gauden tokian. Naiz eta iraganetik solasten dugun, gaur egun oraindik gertatzen dela, gertatzen ari dela, gaur bertan bizitu dugu Elizondoko Elizako atean, eta bueno, naiz eta aurrera pausu handiak eman ditugun, gaur egun oraindik badugula lan bat egiteko herri honetan, eta oraindik badaudela antolatuak baztertzaileak eta oraindik heltzen diotela nolabait emakumean bazterketa horretan normalizazioa mantentzearen alde, ez? Garbine, akitzeko, zauri horiek estengaten dire, ez dakit pertsonalak, momentu horretan pentsatzen dut zauria hunditzerekin zirela, ez? Harreman pertsonala hundiz zailduko zirela, ez dakit denborak egiten du pixket hor konpontzen du, goxatzen du kontua. Niretako ez da pertsonala, politikoa da eta kolektiboa da. Eta zauri horiek sendatzeko, nik uste dut alde batetik beharrezkoa dena dela egia, aitortza eta erreparazioa. Eta kasu honetan onartu behar dutela da hemen erasoak egon direla eta badaudela gaur egun ere, zen naiz eta herri haunitzetan mutil-dantza parekideak dantzatu, oraindik badirela herri batzuk non adibidez, badirela gizon batzuk erabakitzen dutenak ez sartzea, edo mutil-dantzak ez ikastea, edo herri batzutan mutil-dantzak berak ez antolatzea parekideak ez izateko. Orduan, nik uste dut momentu honetan ez gaudela sandatzeko momentuan, ze oraindik erasoan gaude. Erasoak pairatzen ditugu egunero, gaur pairatu dugun bezala Elizako atean, eta orduan, aitortza hori egon arte, erreparazio egon arte, non pertsona hauek onartzen duten kolektiboki haizu okertuta ibili gara, gaizki egin dugu, ziurtatu behar dugu, hau berriz ez dela errepikatuko herri honetan. Orduan, nik uste dut sendatzeko urrun gaudela, ez dela hemen ez elkarbizitzarik, ez bakerik egongo emakumeak zapalduak gauden bitartean, eta hori nabarmen utzi behar dela. Orduan, alde horretatik sendatzeko gauza honitz pasatu behar direla oraindik, hasteko gelditu behar direla erasoak. Ez gaudela hor. Orduan, lehenbiziko pausua da erasoak gelditzea, gaur gertatu den bezala gauza horiek onartzea, ez izatea bakarrik mugimendu feminista horren kontra egitea, zen ikuste dut hemen izan den, edo minika handiena egin duena izan da ikustea nola antolatu den aliantza patriarkal bat herri honetan, non elkartu diren burgesia eta langileak, espainolak eta euskaldunak emakumeak zapaltzeko, hori nabarmen ikusi dugu mutil-dantzekin, salbuespenak salbuespen, oso kaltegarria izan da mugimendu, edozein eraldaketarako izan den edozein mugimendurako herri honetan, eta aintzina egiteko, dudik ez sendatze prozesu bat eman behar dela, baina sendatze prozesu horretan kolektiboa izan behar duenak hiru pauso horiek eman behar direla. Hasteko gelditzea erasoak, bigarren aitortza bat, non aitortzen den hemen emakumeen kontrako eraso kolektibo bat egon dela, dagoela, eta erreparazioa ziurtatzeko etorkizunean ez dela berriz gertatuko. Garbinaren mezu horiekin utziko dugu, mila esker honiz, ea bauzun ere bestez gozatzeko aukera. Mila esker, Garbine. Mila esker zuei.
Eta orain berriz, Katxalin Ezkerrarekin gaude. Katxalin, norbaitek, kezka izanen du, pentsatuko du, mutil dantzen hau dantza batzuk dire, hoi zerbait kulturala da, zergatik feministek jartzen dute fokua horretan. Bueno, jakina da gizonen nagusitasuna gure jendartean ez dela eremu bakar batera mugatzen, ez? Nagusitasun hori eremu desberdinetan dago eta tartean nola ez, kultura herrikoian. Gainera, ez dugu atzendua behar, kultura herrikoi honen adierazpen hau, kultura herrikoiaren adierazpen konkretu hau, da mutil dantzak, badaukatela bere karga simbolikoa, dantzatzen dira gauden egunean, Santiago egunean eguerdien, ekitaldi nagusian, eta hor agertu egiten ziren gizon horiek beren nagusitasun hori ospatzera herriaren aitzinean, hemen gaudegu hau egitera. Orduan, noski garrantzizkoa dela olako adierazpenetan emakumearen presentzia, eta ez bakarrik presentzia, baizik eta borroka eta rebindikazioa, aldarrikapena. Hor egon behar dugu. Katxalin, urteetako borroka izan da hau, momentu honetan 2022an erran dezakegu garaipena izan dela? Ez. Ez dakit, baitugu plazak parekideak dira, egiten diren mutildantza ofizial guztiek parekideak dira, baina estion Garbiñek aipatu duen bezala baitugu herri batzuk mutildantzak ez dituztenak antolatzen. Badira mutildantzari haunitz ez direnak plazara, dantzara atratzen ez dutelako emakumeekin dantzatu nahi. Beraz, hori ere bada garaitu ez dugunaren adierazgarri bat. Bada jendia plazara ez dena agertzen ez duelako emakumea dantzan ikusi nahi. Beraz, boikoteatu egiten dute ekimen hori. Desprestigio bat ere egiten da baztanen gaur den egunean hilabetero antolatzen diren bailableetan. Euskal Herri osoan, dantza herrikoietan sartzen ari dira mutildantzak. Guztietan. Aldiz baztanen, dantza herrikoiak egiten direnean, hilabetero, ez da mutildantza bakar bat ere dantzatzen. Galdinen nieke, zetaz iten duten hoi. Zer egin nahi dute horrekin. Desprestigioaren ariketa bada, beste ariketa bat. Eta gero nola ez, gaur eguerdian izan dugun bazterketaren adibiderik garbiena. Hau da, antolatzen dituzte mutildantzak, mutildantza ofizialetatik aparte. Egiten dute ondoko programazio bat, bazterketa hori gauzatzen jarraitzeko. Eta herri guzti egon beharko litzateke horrekin haserre. Elizondoko alkateari errango nioke eta Baztango alkateari errango nioke, horre egiten ari direna, beraien ardura ere badela. Eta beraiek erramar dietela, hoi ezin dutela egin, eraso bat egiten ari direlako. Nahi dute, perpetuatu eraso hori. Bazterketa hori perpetuatu nahi dute, mantendu nahi dute. Eta hoi ez da onargarria. Hain zuzen ere, horren arira, Katxalin, haunditzak pentsatuko dute, plazakoa lortu zenuten, ze inporta du horre izkin batean egitea, zergatik joan behar da hori ere oztopatzera? Simbolikoki izugarrizko pisua du. Beraiek hartu egiten dute daukaten boterea eta bertzen orabait eramaten dute. Plazarik ez da existitzen, plazan dagoen jenderik gabe. Eta hori da beraiek egin nahi dutena. Plaza bertzen onbaitera eraman, beraiekin batera. Noski ez dute lortzen, erabat. Baina ariketa hori egiten ari dira. Eta zergatik eta emakumeekin ez dutelako dantzatu nahi. Hemen utziko dugu, Katxalin. Galdera handiz badaitut. Gaurkoan besta kontestu honetan gaudela, hemen utziko dugu. Mil esker handitz, eta, bestetan ere gozatzeko aukera duzuna ere. Mil esker, Katxalin. Esker bila honitz zuri, Gorka.
Bueno, Xabier Iruretarekin gaude, Zaborekin, erraldoietan dantzaria, eta gainera, Xabi, idazlea, orain ere bai idazlea, ez? Bueno, idazlea edo olako zerbait. Erantzakuten idazteko zati bat programako, eta bueno, zerbait asmatu ginen, ongi edo gaizko idaztakit, baina bai, idatzi ginen. Eta konta iguzu, Xabi, 75 urte, 75 urte egiten dituzte, horko bi erraldoi horiek, ez? Bueno, zein da pixketa horien historia? Bueno, pues, bestetan kusi zen etzela erraldoik, eta... Aspaldi. Bai, 75 urte. Duela 75. Eta, bueno, pues, ezin zuten erraldoi batzuk egitea, eta azkenean, bueno, intzuten bi hauek, ez zuten pentsatzen horrelako pile iranduko zenik, baina, bueno, ikusten da uniken martxa dutela, eta denborakin gangara familia hunditzen, hasi que ongi. Reproduzitu dira. Hoi da. Gainera, Zabo kasunten, bueno, da berezi, ez? Zeren karetak edo bustoa egin zituzten Barcelonan, gero... Bai, zeba, epiangatik, pentsatu zuten etapeangatik ezin zirenin beraiek nahi zuten erraldoi batzuk, eta ja molde hau egina zeuden, dire errege katolikoak, eta herri handitzetan bazen, orden Barcelonatik eskatu zuten, gorputza erango dugu, eta horiak kaballetiak eta denak intzuten hemengo zurgin batek, arropare hemengoak, eta bertzen hain ziren hemen. Baina, eta 57 zen hoi, ez? 57, hoi da. Eta 57ko kaballeteak segitzen du, egur horrek? Gandire berritzen, 80ko hamarkadan berritu ziren kaballetiak, arropak ere intziren berriz, eta gero 2000 urte inguru hortan berritu ziren dena. Segitzen du más o menos igualtxu formata, baina bueno, dena berritu zen dena. Eta bueno, beti zerbait baten gara konpontzen edo, beti bai. Petatzuek. Hoi da. Eta orduen Isabel eta Fernando ditugu hor, horiek ez da, baute pisu berezia gero ere dantzatzeko eta hola bizketik komodoagoak. Ez, bueno, dire bertze material bat, horren dire astunagoak, ez da izan txikiagokoak dire astunagoak, baina bertze gise, bueno, ez da diferentzia, behin azpien sartute dena da berdin, bueltak man eta jazta. Eta itxure pixketin, disimulatu bestondua, ez? Hoi da, eta gaizkin ez gero, gelditu rato bat gehiago, eta gendiak eskusten horratratzen den hortik. Hoi da. Zabo, zu noiz hasi zinen dantzatzen edo, bueno, nola da zure historia kasu honetan? Pues ni hasi nintzen lehenik Kilikietan, eta gero ja banituen lagun batzu erraldoietan, eta mantxo gatzien engainatzen, eta ja, pues... Sergio Gerrandako dela rollo ascenso. Bai, hoi da. Segunda, dire Kilikiek eta gero... Hoi da, kategoria bat dugune, ja batzen gara primerara. Baina, hoi da, normalian paso izaten da hoi, normalian pues ja sartzen zara konparsa mafia hortan, eta ja, bueno, ja haundie gara ja aurrera atzetik ateko, pues ja sartzen gara hemen. Ba, dire batzuk, adiez aurten hasi de bat, hasi dela direktoia erraldoiekin eta hola, baina bai, normalean zaten da paso. Gero urtean zehar ensaiatzen duzu edo, azken hilabetetan... Bai, urtean zehar ez, pues ja 2 hilabete lehenago edo, pues elkartzen gara hastean behin, eta hoi da, pixket errepasatzera, berrien bat baldin baden, pues erakustera, eta hoi da, bai. Eta gero idatzen ere, ertentzuen aski gauze polite, nola, bueno, erraldoietara hurbiltzen den jendean artean ere, badiren zikloak erranen dugu, ez? Hoi da, bai. Kikiten beti, pues gaten gara kabezudekin eskapo eta hola, gero ja badugula izuen adine, ja ez zate juergan gehiago, eta berriz garela jaite, pues ja sartzen gara berriz hemen, eta gero ja, pues aitetxek edo baldin baden, pues ja berriz bueltatzen dire ja, pues aurtikekin berriz, Azkenean badu etapak, eta beti más o menos, pues daude lotutak erraldoia. Elegante. Bueno, pues, Xabi, uzten datzugu, bestetan, grabatuko datzugu, egun hauetan, aber, evoluzioa, nola den, lehenbizko egunetatik azkenekotara, igual, buelta gutiago manen duzu, Igual, bai, igual mantxoago, bai, buelta igual, baina mantxoagokak igual, bai. Bai. Elegante. Bajos fondos. Eta hoi buru gainean gaten da? Bire, espera. Zabo, unek pixket nola funtzionatzen du, ez dakit, non patu behar da? Bai, pues bueno, hemen patzen dugu apoiatzen gara hemen, gero hemen gaten da burue, apoio txiki dezak, pisu gehiena gaten dugu hemen txen, sorbaldetan,
Eta gero, pues bueno, besoak ikusten badugu protekzion gise bat, orden gaten dugu hor apoiatuek, hartzen dugu, gero bakotxa badu bere formak. Batzak hartute gainetik, bertzatuk azpiti, baina, bueno, gehiena da hoi. Hemen sorbaldetan, eta buru apoio gise bezala, eta gero, pues ja besoekin ja, pues balantza eta holako gauze kontzeko. Arrisku gehiena zer badu, alde batera erortzea edo? Ez du arriskuik. Da gehiago ematen duen beldurra edo errespetuei kanpotik, baina gero behin sartute, bi egun hartuz gero, ja gero ez da deus. Azkean dago prestatu ertako, orduen, pues ez du deus hola arriskuik. Eta zaboraia eginen kamaratik kanpo erten, reggaetona dantzatzen alda erraldoiekin? Bueno, dena planteatzea, ez? Hortxe, bai gara bertze ez bals bakarrik, gara bertze gauz batzukin, bertze ritmo batzukin eta dantza batzuk prestatzen, futuro batean, izerdakit, igual 10 bat dugu lehio da igual inen dire, edo baina bai. Ez da dena bals azkenean. Trending topic, gero, YouTubeen eta... Bueno, ia ez da, ni gauztako nahi zarra, ni ez nahi zain moderno, ni ez dut kontrolatzen. Boomer, zara? Ni nahi antigo eta ja. Bueno, Xabi, gozatu, Bai, venga, esker mile. Horai serio patuko gara, Joseba Otondo, alkate jauntxita gurgarrerekin gaude. Joseba, egunon. Bai, zuri ere. Joseba, galdera erreix bat hasteko. Zer da inflazioa esaldi batean? Hoi da prezioen hazkunde bat, eta horrekin bilatzen dutena da ekoizleek eta kapitalista handiek kosteak reperkutitzea langilei. Prezioaren gaizrezitzaren ondorioz, beraiek irabaziak mantenduz, langileen soldatak apalaraziz. Bueno, Joseba izen froga bat, bakizuk usteko atzo atrazinen bestan edo ez, ongi, uste du reflejoak baituzula. Hora, itorriko gara baztanera. Joseba, baztanen, kristoin beste apile, uda guzie bestan gaude, 15 besta eta gehiago. Zer badugu baztandarrek hainbertze ospatzeko? Gainerako toki guztietan bezala, nahia eta elkarrekin egoteko tirria hoi. Jendeak animali soziala gara. Elkarren artean beti hobe pasatzen dugu bakarka baino, eta horren beti besta aitzakion bada elkarrekin egoteko hurbilekoekin, betiko jendekin eta betikoak eta hurbilekoak ez direnekin ere bai. Besta egun gehiegi ditugu, igual, 3-4 jaitsi barko ginuen. Oin beharko ginuen bilkura haundi bat. Galduko zinuen alkatetza horrekin, Joseba. Besta egun gehiagi dugu. Beharko ginuen, gaurko gunean erraten dena da, laneko, ez besta buruz pentsatuta baizik eta lanari buruz, laneko orduek gutitu, denek lana egin ahal izateko, zeren gandeneko denbora guztiuntan automatizazioarekin eta inbertze prozesu produktiboen mekanizazio eta guzi horrekin, badago ahalmena ekoizteko, eta orduan denek edukitzeko lana behar da gutiago lan egin, banatu lana, aberastasuna banatu, eta orduan izan egin duen denbora gehiago. Ez nahi ez besta egiteko, baina denbora gehiago eta gauzak egiteko. Jenden zaintza partekatzeko, etxeak txukunago edukitzeko denak elkarren artean banatu zelanak, auzu azke eskatzeko, inguruko eskatzeko eta inbertitzeko denbora hori denen hobekuntzan. Hortik ari horretatik tiratuta gainera Joseba zu egoten zara hondizetan hausun hartzen erez, akaso kontsumozko gizarte batean bizi garela, bestek ere badute konsumokeria bat, gehiegizko konsumo bat egiten alda besta bertzen modu batean. Hoi, gaztek erantzun beharko duzu. Guk besta modu batean iten ikasi dugu eta horren zordun gara, eta hortan gehiagikerian ibiltzen gara. Egia da, gari batean besta zela momentu bat ausarki biltzeko, gizarte xur batean. Gizartea zen aski xurra, aski neurrikoa eta aski egunekoa, eta horren besta egunek izaten ziren momentu importante batzuk, eta horren izaten ziren otordu batzuk urtean barna izaten etzienak. Gaurko unean ez du kasik deusa apreziatzen. Gare batean bestetan bildotxe jaten zen, igual bildotxa ere ez. Eta holako gauzekin jazen animeleko ospakizuna. Eta tortzen ziren urruneko jendakiek eta tokikoak eta zen zagona eta etzagona.
baina etzagona zen, orduko momentu xuhur hortan, ba, hoi da ez, gaurko unean badugu ez dakigu apresio egiten. Erran duzu, Joseba, egunero bestan bizi garela. Bestan baino gehiagikerian behar bada, gehiagikerian. Joseba, Santiagoetako, ze plan? Zer eginen du alkate jaunak? Santiotan ni Elizondarra naiz, eta orduen Elizondar bezala, egunero bueltaxka bat eman, zerbaen egitaragoan horren arabera atra, jendekin egon, trago batzukin, irri batzuk, astokeri batzuk erran, dantza batzuk ere bai, bestondo alden bezala borrokatu, eta hoixen da, guti gehiago. Bueno, pues, Joseba, ongi pastu gabe. Hoi da, berdin. Bueno, hau izan da Santiago egunean, Santioko egunean, 28an, goizean behintzat, ikusi duguna, gero atxaldean programazio gehiago dago, bestak hemen daude, jendeak girotua, guk hemen utziko dugu, bagoaz lotara.